Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Atxalde onden hori, hasi baino lehenago ohar txiki bat, Iñaki Irazabalbeitia Euskal Herritik kanpo dabil lanian uste dut, beraz beste danak hemen gaude, hasi ingo gea. Baina ohar txiki bat, gai zerrendakekin hasi aurretik, akta onartu eta dekretuaren berri eman ondorenean, adierazpen instituzional bat daukagu onartzeko, gai zerrendan sartu ez deguna, denborarik eman ez digulako, baina Garden Guraso elkartekoak osoko bilkuran daudenez, horrekin hasiko gera, eta ondorenean gai zerrendarekin jarraituko dugu. Beraz, lehenengo puntua, maiatzan egin zen plenoko akta onartzea, hemen dago zuzenketa bat, Nerea Betamendiak, bere 11. puntuan, bere interbentzioan horre kronogramari buruz hemen jarri genuen udarako egongo zera aktuazioa eta udazkenerako da. Orduan zuzenketa hori sartu dugu. Norbaitek zerbait dauka? Beraz, onartutzat gelditzen da, akta. Bigarrengo puntua, maiatzaren dekretuak kontu ematea. Esan da bezala, oin sartuko dugu gai zerrendan, beraz, oin urgentzia deklaratu behar da, zeren ez dago sartuta gai zerrendan, denboraz pixkat kanpo sartu zelako, beraz, urgentziaren alde daudenak, beraz, tratatzen da, sartzen da gai zerrendan, adierazpen instituzionala, Garden Gurasoak, elkarteak zenbait seme alaben epaiketen aurrean aurkeztu duen eskabidea oinarri hartuta Tolosako udalak ondorengoa adierazi nahi du. Bat, indarkeria adierazpenak ez dute inolako lekurik bizikidetza sustatu nahi duen gizarte demokratiko batean. Aldi berean, sistema demokratiko batek ideia eta proiektu oro defendatu eta aurrera eramateko bitartekoak eskaini behar ditu. Bi, lehenik eta behin gazte hauen errugabetasun presuntzioaren balore juridikoa aplikatzea eskatzen dugu. Horrez gain, kontsideratzen dugu indarrean dauden arauak aplikatzerakoan egungo egoera sozialera egokitu behar direla. Herri honek salbuespen egoera juridiko bat bizi izan du. Garaia da, egoera horiek iraganean utzi eta herritarron eskubide zibil eta politikoak bermatuak izan daitezen. 3. Arauaren interpretazioa epaitua den kasuaren neurrian izan behar da eta era berean eskatzen diren zigorrak proportzionaltuak izan behar dira. Beti ere kontutan hartuz, bake garaiko errealitatean murgildurik gaudela. 4. Tolosako udalbatzak bizikidetza bidearen aldeko apustu garbia egin nahi du, gizarte eragile guztiekin batera, hori baita bidea geroari begirada gatazka konpondu eta ekiditzeko. Bai, arratsalde on guztioi. Bizikidetza eta normalizazio politikoaren alde lanean jarrituko dugu eta inolako indarkeria adierazpenak ez dute lekurik lan honetan. Alde guztietatik pausoak eman behar dira horrelako gauzak ez errepikatzeko. Adibidez, aplikatu behar diren arauak gaur egungo egoera sozialera egokitzea eta salbuespen egoera juridikoa behin betiko atzean uztea. Horregatik, adierazpen instituzionalarekin bat egingo dugu. Bai, kaixo, txaldeon. Txaldeon zuei, guraso zaeten hoiei. Euskal Herria Bildutik mintzat argi daukagu, testu hau segurazki hemen gauden bakoitzak, bai guraso, bai PS, bai AJ edo baita guk ere bakoitzak berea aurkeztuko zuela, ala aurkeztu genuen gainea, eta bakoitzak testu honen alde agertuko guztiok, baina bakoitzak bere ñabardurak izango ditula, eta bakoitzak ere segurazki beste bat onartzea nahiago izango zuela, ez? Aldi berean, argi daukagu, adostasunak eta adostasun hori lortzeko egindako esfortzuak merezi izan duela, eta zentzu hortan iruditzen zaigu, eroso egon ahal izateko testu bat daukagula hemen mahai gainean, eta denok malgutasunez jolastu degula hori helburu izan da, ez? Hau da, Tolosan momentu honetan zenbait gazte espetxeratuak izateko arriskuan daude. Gogoratu beharko genuke espetxeak
reinserziorako bitartekoak izan beharko luketela eta gazte hauek ez dute inungo reinserzio arazorik. Hau da, gazte hauek erabat integratuak daude herrian, herriko dinamika soziopolitikoetan aktiboak dira, eta zentzu hortan ez dugu inungo zentzurik ikusten epaiketa hauei. Horregatikan, eta herri honetako beste gazte askok pairatu duten arrisku bera pairatzen dute gazte hauek gaur egun, hau da, espetxean amaitzeko arriskua, beraien bizitza goitik behera aldatzeko arriskua, horrek suposatzen duen guztiarekin gazte hauetako bakoitzarentzat eta beraien ingurunearentzat, hasita gurasoengandik jarraitu bere lagun eta senide gertuenekotara. Eta argi ikusten dugu herri hontan, Euskal Herrian salbuespen egoera batzuk eman direla eta ematen jarraitzen dutela zentzurik ez daukatenak. Hau da, gertaera berak modu oso desberdinean epaitzen dira Euskal Herrian eta Euskal Herrian kanpora legedia berdina izan arren. Eta hori erabat desproportzionatua, injustua da. Eta eskubide zibil eta politiko guztiak deuseztatzen ditu bere horretan. Gure ustez disidentzia da kriminalizatu nahi dena eta epaiketa honek hori bilatzen du. Hau da, hartaldetikan ateratzen den horri egurra, inor hartaldetikan atera ez dadin, eta sistema demokratiko batean testuak dioen modua lehenengo puntuan ideia eta proiektu oro defendatzeko bitartekoak eskaini beharko lituzke eta ez hauek zanpatu. Horregatikan, pozten gara testu hontan gazten aldeko mezua aho batez onartua izango dela, eta gure babes osoa bai gaztei eta baita zuei, azken finean zuek ahalbidetu dezuelako testu hau gaur aurrera ateratzea. Epaiketan emaitza bakarra joko dugu Euskal Herria Bildutikan ontzat, eta hau absoluzio izango litzateke. Hasteko eta behin, bigarren puntuan esaten dugun bezala, errugabetasun presuntzioan sinisten dugulako eta sinisten dugulako gazte hauek ez dutela zer egin. Hori guztia dela eta puntu eta mozionekin bat egingo dugu eta beraien askatasuna eskatuko dugu. Eskerrik asko. Bai, arratsaldeon eta ongi etorriak Garden Guraso elkarteko kideei. Garden Guraso elkarteak Tolosako hainbat gaztek deituta dauden bi epaitegietako kasuen ondorioz, osoko bilkura honetan parte hartzen dugun alderdi guztiek babestutako adierazpena onartzeko eskaera egin zuen, eta eskaera horren emaitza da orain onartuko dugun adierazpena. Uste dut baita ere nik importantea dela, letra larriz jarri behar dena eta balioan jarri behar deguna, dela lehenengo adostasuna lortu izana. Ikuspuntu ezberdinetatik, azpimarraleku ezberdinetan jarriz ikuspuntu horren arabera, eta adierazpena osatzeko garaian iritzi ezberdinak izanagatik ere denak errespetoz elkarri entzuteko gaitasuna izatea balioan jarri beharko genukela. Baita ere eta honekin batera, bizikidetzaren aldeko apostu argia egiten dugula. Indarkeria adierazpen guztiak gaitzetsiz, etortzen den lekutik etorrita ere, helburua edo zein dela ere, ezerk eta inork ez duelako justifikatzen indarkeriaren erabilera. Tolosako herritarrak elkarrekin bizitzeko normaltasunerako bidea hartua dute. Indarkeria gaitzetsi eta bakea delako herriaren hautua elkarrekin eraiki behar dugu bakea. Eta baieztapen hori egiten dugu benetakotasunez, aitzakiari gabe. Ez aldarrikapen edo nahi politiko baten aurrean ez delako eraginkorra, baizik eta ez dagoelako ondo. Maxima prepolitiko bada. Gehien bat, eta importantea da gure ustez baita ere, gazteei irakaspen honen barruan sartzea, herri honen etorkizuna diren heinean. Herri honek sufrimentu asko jasan izan du. Zenbait kasu eta kausengatik, memoria historiakoaren lanketa egiten ari gera Euskal Herriko herri ezberdinetan bizikidetza sustatzeko. Giza eskubideen hainbat urraketa izan dira, eta iraganak erakutsi diezaguke nola aurrera egin edo beste erabatera esan da, nola ez dugun aurrera egingo. Hau da, iraganaren balorazio kritikoa eginez, eraiki dezakegu guztion artean etorkizuneko elkarbizitza. Beraz, udal honek ez ditu indarkeri portaerak babestuko. Hori da egiteko daukagun baieztapen importantena eta maxima honekin ondorengoa ere esan genezake.
Legeak kontutan izan behar duela zein errealitatean murgilduta gauden. Legeak gizartearen errealitatea egokitu behar dira eta ez alderantziz. Eta epaitutako zigorrak ezin direla desproportzionatuak izan. Importantea da esatea baita ere sistema demokratikoak badituela bere eskubideak, baina ezin dituela bete beharrak ahaztu. Arauak denentzako direla berdinak, zaharrak zein gazte, gizon zein emakume. Gehien bat, giza eskubideetaz hitz egiten dugunean edota bizikidetza lantzeko arauei dagokienez. Egia dela baita ere, ezohiko legediak ezin duela pake egoera bat arautu. Egia den bezala, ezohiko legedia zalantzan jarri izan dela onartua izan den une beretik. Bestalde, garrantzitsua dela uste dut, bizikidetzaz hitz egiten badegu, aniztasunaz ere hitz egitea, zorionez, gizartea ez delako uniformea, iritziak asko eta anitzak direla, eta berauen defensarako ez dela oztoporik egon behar ez legean, baina ez da ere kalean, intimidazioak ez duela lekurik, eta elkarren errespetoa izan behar duela bizikidetza honen oinarria. Orain bozketara pasako ginake eta gero Garden Guraso elkartei hitza emango diegu. Alde daudenak, adierazpenarekin, denak ados, onartuta gelditzen da. Lehenengo ez da behin eskerrik asko guk bideratutako eskaerari erantzun hau emateatik. Benetan zoriontzekoa da ikustea aho batez onartzea olako deklarazio instituzional bat. Nik uste ez gaudela ohituta eta ea posible den hau lehenengo pauso bat izatea bizikidetza horren aurre pausok emateko, ez? Ez da lehen ibaiko aipatu duen bezala, seguruna danok gehiago nahiko genuke, baina abia puntu bat da, eta nik uste, ados jartze hori importantea dela, ez da? Eta alde horretatik nik uste, eskertzekoa dela, danok egin dugun esfortzua, abia puntu, akordio puntu horieta, o minimo horieta, aiatzeatik. Hoi esan da, guain irakurrik nahi genuke ekarri egun testua, ez da, irakurtzen eta gero, utziko izuegu zuen lanak jarraitzen, eskerrik asko. Garden Guraso elkartea ideologikoki eta soziologikoki anitza den guraso elkarte bat da. Askatasunaren inguruan dugun ideiak elkartzen gaitu eta ateak irekiak egongo dira askatasunaren galera progresiboak arduratzen duen pertsona guztientzat. Gure seme-alabak jasandako injustiziei erantzuteko asmoarekin sortu gara. Legez dagokien errugabetasun presuntzioa ukatuz burutu ez dituzten hainbat ekintzen erantzule egin baitituzte. Epaiaren aurrean zain gure ardura eta egonezina azaldu nahi dizuegu. Izan ere gure seme-alabak zigortuak eta gartzeratuak izateko arriskuan bai gaude. Inongo frogarik egon gabe beraiek dioten ekintza horien inguruan. Eskerrik asko nire aldetik ere, jarraitzen dute testuarekin bananduz. Etengabe estatu guztian aurrera eramaten dituzten montai polizialen salaketa egin nahi dugu. Aski da, esan nahi diegu. Ez altzarete ohartzen zuen gezurrekin gazten etorkizunarekin jokatzen ari zaretela? Oraindik, zerrenda beltzean aurkitzen dira hainbeste gazte. Zergatik horrelako jarraipena eta informazio bilketa beraien delitu bakarra, militantzia, baketsua eta injustizien aurrean ados ez egotea denean? Uste genuen beste garaietako kontuak zirela. Jada gaindituak izango genituela, baina ez. Oraindik, zoritxarrez, mundu hobeago bat sortzeko helburuak delitu izaten jarraitzen du. Erderaz, esaten den bezala. Somos disidentes, no delincuentes. Uste dugu, bizikidetzaren alde lan egiteko garaia dela, norbanakoaren askatasuna eta justizia soziala bermatuz. Poliziaren egiazkotasun printzipioak behin eta berriz zapaltzen du errugabetasun printzipioaren eskubidea. Honela, behin eta berriz, inungo
proporzionaltasunik eta ekitaterik gabe legeak interesen arabera aplikatu eta manipulatzen dituzte. Baita ere uste dugu, belaunaldi oso bat kriminalizatzen dela mundu justu eta hobeago batengatik borroka egiteagatik. Gure ustez, kexa eta gaitzespen baketsua eremu guztietan defendatu beharreko eskubidea da, bai juridikoki, bai politikoki, baita sozialki ere. Etikoki justuak ez diren legeen aurrean, gaitzespena eta desobedientziaren bidea hartzearen eskubidea eskatzen dugu. Mozal legea eta bezalako hainbat arauen indargabetzea eskatzen dugu ere. Beraien helburu bakarra gizarte eta batez ere gazteria beldurtzea eta damutzea baita hainbat protesta mugimenduaren aurka eginez. Eta, guzti honengatik eskatu diogu udalbatzari adierazpen instituzionala aurre ateatzea eta berriro eskertu eta zoriondu, nik uste eskertu eta zoriondu batea joan behar dula. Gaur, demonstrazio demokratiko txiki bat, pauso txiki bat eman deulako. Eskerrik asko eta urrun arte. Hirugarrengo puntua, Tolosa lantzen Batzar Orokor Unibertsal funtzioetan, eratutzat ematen da Tolosa lantzeneko junta, eta izango litzateke idazkari berriaren kargu hartzea, lehenokoak ustea eta berriak hartzea. Leheno Jose Luis Unanue zegoen, idazkari, jubilatu egin denez, neuk hartuko dut idazkari berria etorri arte. Orduan, hori izango litzateke ratifikatzea administrazio kontseilutik pasa zen, beraz, ratifikatzea erabakia. Ados daudenak. Hurrengo puntua, 2016ko ekitaldiari dagozkion urteko kontuak onartzea. Hau, administrazio kontseiluan, Tolosa lantzeneko administrazio kontseiluan aurkeztu ziren kontuak, banatu zaizkizue, beraz, bozkatzera pasako ginake. Ados daudenak, denak ados, onartutzat gelditzen dira. Laugarrengo puntua, Erretengibel Batzar Orokor Unibertsal funtzioetan. Kontseilariaren kargu uste eta izendapena onartzea. Dakizuten bezala, Xabier Maiza zegoen administrazio kontseiluan, Erretengibeleko administrazio kontseiluan, eta berak utzi egin zuen kargua, dimisioa aurkeztu zuen, idatziz, beraz, izango litzateke, Xabier Maiza kontseilari oia dimisioa onartzea, eta Cristian Fernández Zuzin izendatzea Erretengibeleko kontseilari bere ordez. Ados daudenak, onartutzen. Karmele, bakarrik adieraztea Xabier Maizak Erretengibeleko kontseiluan egon den bitartean bere denbora eskaini izanagatik eskerrak ematea. Eta, Kristiani ez diot ongi etorria emango, ze gure artean dago. Bosgarrengo puntua, Tolosa lotzen Batzar Orokor Unibertsal funtzioetan 2016ko ekitaldiari dagozkion urteko kontuak onarpena. Hemen aurkeztu izan ziren aurreko batzar batean kontu horiek, beraz banatu zaizkizue, ados daudenak, beso altxa, onartutzat gelditzen dira. Seigarrengo puntua, Tolosako udalak Gipuzkoako lurralde historikoko herritarren partaidetzarako erakunde arteko espazioari atxikitzea. Horre, foru aldundiak eman du foru dekretua, non, beharen bitartez, atxikitzeko deia eman dio, nahi duenari, Gipuzkoako herritarren partaidetzarako erakunde arteko gunea sortzen da, konbenio horren bitartez, guneak helburu bat dauka lan egitea herritarren partaidetzaren garapenean, eta orduan bai izango litzateke elkarrizketa sustatzea, arlo horretan gaiak tratatzea, esparru amankomun bat sortzea, denan artean partaidetza
lantzeko, ez? Programa zehatzak bultzatzea, topaketak, foroak, tailerrak, mintegiak egitea bertan, eta sarea osatzen duten erakundeen artean aplikatzea. Gida metodologikoak sortzea eta abian jartzea. Orduan, Tolosako udal honetan nahia espazio horren parte izatea da, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta gainontzeko udalarriekin batera, elkarlanean jarrutzeko eta elkar aberasteko espazioa proposa dela konsideratu delako. Ez da Joseba zerbait. Bai, atxaldeon. Labur pixkat kokatzeko, herritarren partaitzako erakunde arteko espazio hau Foru Aldundiaren proiektu bada. Foru Aldundia ibilbide bat nik uste nahiko zabala darama, orain dela 2 legealdi partaidetza nik uste sustatzen dutela Foru Aldundik Gipuzkoako politiketan. Bertan formakuntza berezi batzuk eman ziren herritarrei, ni parte hartu nuen momentu horietan. Hurrengo agintaldian herritarrekin sarea sortu zuten, eta omengo proiektu hau da horren jarraipen bat. Nik uste helburu horiek aparte 2 berrikuntza nagusi ditula aurreko proiektuarekin, horietako badala alderdien arteko adostasun bat lortu dola, martxan jartzeko, bere funtzionamendua nola izango da ere, eta bigarrengo berrikuntza edo nolabait foru dekretu bat sortzen dela eta halako ofizialtasun bat edo ematen zaiola, ez. Nik uste hurrengo urteetan partaidetzaren inguruan, nik uste modu zabalgo baten gobernantzaren inguruan 3 helburu, 3 erronka edukiko ditugula nagusi, bata administrazioaren inguruan, administrazioa bere funtzionamenduan txertatu behar ditulako partaidetza prozesuak modu natural baten, nik uste hemen hortan nahi geha. Beste erronka bat izango da legearena, udal legearekin pausu oso importanteak ematen ari die, baina oraindik herri mailan badauzkagu zailtasunak erabakitze prozesua, kontsulta delako aurrera eramateko, ez? Garbi dago. Eta hirugarrengo erronka bat izango da teknologikoa. Azkeneko 10 urtetan ikuste internetekin edo eman ditugula halako salto bat importantea, baina hurrengo urtetan gehiago izango da, eta herri guztik zailtasunako ditugu jarraitzeko gizartea daraman abiadura hori, ez. Nik uste guzti honetan, proiektu honetan, Tolosako udala egon egin barra dukela. Bere garaien aintzindari izan zen, Tolosa 2015 proiektuarekin, partaidetza, herri guztiarekin partaidetza prozesu bat osatu zen, plan estrategiko bat abian jarri, eta gainean berrikuntza bezala, Agenda 21ko funtzionamentuko era edo sistema nolabait zabaldu egin zuen, ez bakarrik ingurumeneko gaietan, baizik eta udal guztiko saieta, ez. Eta nik uste gaur egun baita Tolosa bada halako berrikuntza bat Tolosatzen proiektuarekin, kasu honetan nolabait 10 urte pasa dire, 10 urte horietan aldaketa asko egon da politikan, administrazioan, eta Tolosak espreski egin nahi den aldaketa da nolabait Agenda 21 eredu hori berfumulatzen eta gobernantza kontzeptu horien prozedura zirkular horieta pasatzeko, ez? Nik uste Tolosak badaukela asko eskaintzeko proiektu honetan, eta bereziki gehiago asko jasotzeko, ez? Eta orduan, nik uste proposamen hona dela hemen parte hartzea. Gure aldetik
alde bozkatuko dugu fororen inguruan. Hala ere, zenbait ñabardura ere egin nahiko genituzke. Josuak esan duzun bezala, partaidetzan inguruan badago hemen ibilbide bat, foro dekretu honek jasotzen du neurri handi batean aurreko legealdian martxan jarri ziren zenbait espazio, batez ere teknikoi dagokionez, sarei dagokionez, hau da tekniko informakuntzei dagokionez, sare antolaketai, bai tekniko politikoi zegozkien lanmai desberdinak sortu eta martxan zeduelako. Adostasuna etzan lortu, oinarrizko printzipio berdinak adostea lortu etzalako. Hau da, gehiago zen blokeo politiko bat irudikatu nahi zela beste zer baino, ze jarraikortasuna ematen baldin bazaio aurreko legealdikoari dekretua dioen bezala, gur aldea agertzen gara, baina bai kurioso iruditzen zaigu zentzu hortan oain lortu izana eta lehenago, ez, agian zenbaitzuk beraiek atera nahi zuten argazki horrekin eta aurreko legealdian, ez, ñabardura besterik ez. Esan bezala guk bat egiten dugu foro honekin iruditzen zaigulako partaidetzaren inguruko hausnarketa hauetan sakoneko lanketa bat egin behar dela, administrazioak asko dauka egokitzeko eta ikasteko zentzu horretan, lan ohitura zaharrak aldatzea ez dalako erreza eta horrelako dekretuen bidez edo horrelako espazioen bidez, gutxinaka egokitzen joan beharko delako administrazioa garai berrietara eta garai berri hauek parte hartzaileagoak izan behar dute, horizontalagoak izan behar dute eta irekiagoak izan behar dute, ez. Horregatikan alde egongo gara, baino badakit dekretu hau adosteko garaian, eta pozten gara zenbait ñabardura EH Bilduko zenbait udaletxek egin dituztenak, errenteria horreta, usurbilek eta kontutan hartu dira. Zeintzuk, eta nagusik zeintzuk, edukiz betetzea foro dekretu hau, ez? Guretzako oso importantea da edukia, hau da ez bakarri logotiko bat edo foru dekretu bat ateratzea, baizik eta hau edukiz betetzea, eta zentzu hortan konpromisoa datorren urteko aurrekontuetan foro honek partida bat egutzea. Zergatik, 2015an 352.000 euroko partida bat zegoen bitartean dinamika hauen sustapenerako 2016an 1.000 eurotara jetsi izan eta 2017an 120.000 eurotara. Ez iruditzen zaigu, espazio hauek elikatzeko ezinbestekoa dela dirua formakuntzarako, dirua herriei horrelako prozesuak martxan jarri eta bideratzeko. Aipatu nahiko nuke aurreko legealdian Tolosan, Larramendi auzoan eman zan soterramenduaren inguruko herri galdeketa, edo auzo galdeketa hobeto esan da, diru laguntza jaso zula, bide honetatikan. Amarotzen egiten hasi zen fase guzti horrek ere laguntzak izan zituela bide honetatikan. Gazte lokalen ordenantza egiteko garaien sortu zen prozesuak ere lerro hau izan zula eta Gipuzkoako Foru Aldundiak diruz laguntu zula eta zentzu berdinean bai irisgartasun planei dagokionez eta baita auzo mantenu planen diagnostiko eta plangintza bera, ez, diseinua. Orduan, importantea iruditzen zaigu diruz hornituta egotea eta ikusten dugu edo jakin dugu, datorren urteko aurtengo aurrekontutan berandu omentzan eta hurrengo urtetako konpromisoa hartuta dagoela. Eta aldi berean animatzen zaituztegu udal gobernu zareten neurrian, aurreko legealdian ere udal honetan martxan zeuden aurrekontu parte hartzaileen dinamika eustea, ez? Diputazioak 2 urte eta gero orain martxan jarri du dinamika hori, pozten gara, 2 urteko dinamika galdu da, baina orain kontan jarri omen da, eta, hildo berean zuek ere bide horri ustea interesgarria iruditzen zaigu, ez? Aipatu Tolosako udalak 2 urtean zehar egin zula hori, eta azkenekoan zenbait proiektuan hartuak izan zirela, baina gobernu aldaketaren ondorioz gauzatuak ez zirenak izan, ez? Aipatzu nahiko nuke San Estebanen planteatzen zen birziklatze, eraberritza gunea edo briko gunea, eta baita emakumeen etxea zeina, bozkatu dena izan zen emakumeen aldetik, baina proiektua ez zegonez adostu zen lantalde bat eratzea eta horren baitan martxan jartzea hurrengo urtean, 2016. Urtean gauzatzen hasteko behintzat, ezta? Horregatikan, interesante iruditzen dugu diputazioak aurten jorratzen hasi dela aurrekontu parte hartzeen gaia, eta Tolosako udalari ere gomendioa edo animatuko nintzuzueke puntu hori edo gai hori jorratzea. Hasieran egin dezuen ñabardura hori ez dizut oso ondo ulertu, baina ez nuke eztabaida batean sartu nahi eta argituko diazu amaitzerakoan edo beste momentu egokiago batean.
Nik uste Foru Aldundian aurrekontu parte hartzailetaz hitz egiten danean orain eta aurreko legealdian izan zen esperientzia alderakata bat egingo bagenu ñabardura bat baino gehiago egongo litzaketekela, orain oso bideratuta dago emaitzei zuzendutako aurrekontua eta beste lanketa askoz sakonagoa bat eginda badago, ez? Baina momentu honetan nola hitzarmena da onartzen deguna, bakarrik esan momentu honetan formalizazio huts bat dela hitzarmena sinatzea, berez badagoelako Tolosako udala ja espazio honen eraketan parte hartzen bere hasieratik. Ados daudenak, beraz, onartutzat ematen da. Hurrengo puntua, 7. puntua, ekintzaileen coworkingerako hori aburugune arautuko duen ordenantza. Hemen hori aburun egingo da espazio bat, proiektu enpresarialak bultzatzeko, ez? Eta planteatu da ordenantza baten forma ematea, ez? Arautegi horri, beraz, proposatzen da hasierako onarpena ematea eta jendaurrean edukitzea arautegi hori. Bai, bueno, pozten gara baita, hau de baita aurreko legealdien amaieran Tolosaldea garatzenekin batea hasi ginen hitz egiten, eta pozten gara proiektu honak nik uste udalutxeak dena babesten digula, eta zentzu hortan jarraipena izatea pozgarria da. Askotan planteatzen dugu, ez dela guztion, edo gure ardura, ez dela garapen ekonomikoaren gaia, ez? Bere garaian, 92ko krisiaren baitan garapen agentziak sortzen dianean, da baita kontrasoi horiek sortu ziren, eta udalak esan zuten, krisi, langabezia, utzi bartzea ongai bat zala, ez? Puntu honetan baita, interesante iruditzen zaigu, gai honi utzi izana, eta azkenen coworkingeko espazio bat, hau da, gazteak edo zain gazteak, baina ideia bat daukatenak eta garatu nahi dutenak espazio bat eukitzean, nun gainea beste jende batekin elkartu daitezken eta sortu daitezken halako sinergia berriak, ez? Eta interesante iruditzen zaigu gaina Tolosaldea garatzenek daukan esperientzia akumulatuaren bidez, pixka bat hori izatea baita beraiek ere sartu izana horrez. Lehengoan, Olat zuta biok eundela hemen, San Juan egunean bertan, pertsona batek nahiko kutxuna dana herrian, esaten zigun, ikusten zula nola Tolosa eta Gipuzkoak erreferentzialidadea galtzen zuen, ez? Eta olatu horri ezin genuela galtzen utzi, ez? Edo ezin ginela erori, ez da? Eta olako espazioek, edo olako iniziatibek ulertzen dut laguntzen gaituztela olatu hortan alik eta goranen mantentzen, ez? Jakinda itsasoa bizi datorrela eta garaiak ez direla onak, ez? Baina ealen baile martxan jartzen den proiektu eta horregatik ere alde bozkatuko dugu. Bai, udal gobernu honen ildo estrategiko bat da garapen ekonomikoa eta estrategi horren barruan kokatzen da coworking proiektu hau. Proiektu hau Tolosaldea garatzen garapen agentziarekin batera landutako proiektua da eta Leiberrin dagoen ekintzaileen eskaintza osatuko du coworking esperientzia honek. Horiaburun dago kokatuta, horiaburun dagoeneko obra batzuk egin dira, gehien bat eraikinaren ezetasuna gainditzeko eta baita ere teilatua. Orain adjudikazio prozesuan dago beste hainbat obra, etxe barruko hainbat obra eta altzariak ere erosi beharko dira coworking proiektua obrera eramateko, ez? Horiaburu eraikinean Tolosan berrikuntza eta sormeneko zentro bat izatea nahiko genuke, autoenpleguko proiektuak garatzeko lankidetzarako gune bat. Oinarrietan azaltzen da, helburua dela Tolosan kokatu nahi duten enpresa proiektuen eta startupen, hau da, hazkunderako aukera duten enpresa sortu berrien sustatzailei, enpresei eta profesionalei laguntzea. Merkatu irekira salto egiteko aurrera pauso bat izan liteke, lanbide heziketarekin ere lanketa egiten ari gera, gune bat eskaintzeaz gain tutorizazioa ere aurrikusten da Tolosaldea garatzenen bitartez, egonaldia gutxienez izango da 6 hilabetekoa eta gehienez 3 urtekoa eta diktamenean azaltzen da bezala 50 euroko personako hilean kanona izango du. Ni ere posten naiz aurreko legealdian coworkingare ibili bazen duten, ni ez naiz jabetzen, coworkinga lantzen hasi ota izan, eta bide bat ez baita ere emakumeen etxean nola aipatu duzun leno, ez dago udaletxe hontan emakumeen etxearen inguruko lerro bat bere ere idatzita, naiz eta pardeitzeako prozesuetan egia da azaldu zala. Baina, azaltzeak ez du esan nahi lanketa egina dagoenik. Hori ñabardura bezala aipatzeagatik.
Bai, bosketara pasako ginake, ados daudenak. Onartutzat ematen da. 8. puntua, itxitako ekitaldiko fakturen onarpena. Itxitako ekitaldiko fakturak, hor kontu eman dira zeintzuk diran, ogasun batzordea, beraz, 3 faktura horiek dira, hor daukazutena, banatu zaizue, ados daudenak, denak ados, onartutzat ematen dira. 9. puntua, behin-behineko izaeraz onartzea Tolosako hiri ordenazioko plan orokorraren aldaketa puntuala 28 albistur esparruari dagokiona. Hor, dakizuten bezala, hasierako onarpena eman zitzaion plan honi, aldaketa honi, eta jendaurrean egon zen hilabetez, epe horretan alegaziorik etzan egon, eta ur agentziara eta Gipuzkoako Foru Aldundia ere pasa zen, lurralde antolamendurako batzordearen aurrean ere aurkeztu da, eta orain ura agentziak egin du bere txostena, zehaztasun batzuk adiraziz, eta pasagan enpresak aurkeztu du testu bateratua. Hirigintza batzordeak honen aurrean diktaminatu du behin betiko izaeraz onartzea plan aldaketa hau, eta dagozkion publikazioak eta notifikazioak egitea. Behingoz. Bada denbora, gai hau mahai gainean dagoela, aurreko legealdian albisturrekin adostasuna lortzea kostatu zen, mugak aldatzea joan ginen, gero plan orokorren aldaketa behin tramitazio guztia amaitu zela hasi zen, gero dagokion txosten sektoriala jaso zian, gero ezakizen bider buelta eman dian, behon deiela eta pasabanek behingoz izango da aukera dagokion obrak egiteko. Azken finean hau horla hasi izan, eta badirudi bain aurtengo udan hasiko ditula. Orduan, paper guztia bebali badute eskualdean, aberastasuna indartzen, enplegua sortzen eta garapen ekonomikoa bideratzeko, esfortzu guzti hauek bere fruitua izango dute. Beraz, pozten geha. Pasaban enpresak hazkunderako daukan beharrei erantzuteko egiten da ordenazioko plan orokorraren aldaketa puntual hau. Egia da tramitazioa orain dela urteak hasi zala, udaletxe honetatik gaia askotan pasadala, eta gaur onartzen deula behin betikoz eraikigarritasuna zitzeko aukera hori, eta horrek bide emango diola, enplegua sustatzeko gure herrian, eta nik uste dut aldaketa puntual hontan Albistur eta Tolosako udaletxeaz gain beste administrazio askok parte hartu dute, Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak, Ura Agentzia, Gipuzkoako Foru Aldundiko bide azpiegiturak, eta hau denboran luzatzen junda, eta nik uste dut hau dela adibide garbi bat, administrazioa arinagoa eta errezagoa izan behar dula gure herriko enpresak duten beharrei erantzuteko, eta Iban Egiek esan duen bezala behin behingoz, bidea errazten utzi enpresak aurrera egin dezaten. Ados daudenak, denak ados, beraz, onartutzat ematen da. Hurrengo puntua, ekainaren 28 gay, lesbiana, transexual, bisexual, intersexual eta queer eskubideen nazioarteko eguna dela eta adierazpen instituzionala. Arratsaldeon denoi. 1969ko ekainaren 28ko data, Stonewall tabernako gertakariak izan ziren gaua historikotzat hartzen du lesbiana, gay, transexual, intersexual eta queeren askapen mugimenduak. Gau hartan, sexu eta genero desberdineko jendea isolaturik egoteari utzi eta sistemari aurre egiteko elkartu zen, beren eskaerak agerian jartzeko, ikustarazteko eta diskriminatzen zituen sistema baten bidegabekeriaren aurka borrokatzeko. Hori dela eta, Tolosako udalak gaitzesten du LGTBIQ kolektiboek jasaten duten diskriminazioa
eta beste behin berresten du bere konpromisoa borrokatzeko sexu joera eta genero identitatea dela eta dauden aurreiritzi eta diskriminazioaren aurka. Data hartatik gaur egunera aldaketa handiak lortu dira legerian eta era berean lortu da oinarrizko eskubide zibil batzuen parekatzea LGTBIQ kolektiboen eta mugimendu feministari esker. Horren aritik, maiatzaren parlamentuko tramitera aurkeztu da lege proposamen bat. Sexu joeragatik, genero identitate edo espresioagatik eta sexu ezaugarriengatik dagoen diskriminazioaren aurka eta lesbiana, gay, transexual, intersexual, transgenero eta queerren gizarte berdintasunaren alde. Lege honekin lortu nahi da ikusezintasuna eta onartze eza gainditzea eta LGTBIQ kolektiboen eskubideak bermatzea. Baina berriro ere, nabarmendu behar da alderdi edo aspektu batzuek LGTBIQ kolektiboei bizitza konplikatuagoa eta zailagoa egiten dietela. Eta fokua jarri nahi dugu batik bat ondorengo hauetan. Adin handikoak, migratu dutenak edo asiloa eskatzen dutenak, askatasunik ez dutenak, sexu lanean dihardutenak, adin txikikoak eta nerabeak eta diskriminazio anitza jasaten duten biktimak, besteak beste transexualak eta transgeneroak. Gainera, ahalegindu behar dugu erreferente positiboak sortzen, sexu diversitatea eta afektiboa askatasunez bizi ahal izateko, eta gizarte kohesioa ziurtatzeko berdintasunaren eta errespetuaren baloretan eta era berean ez diskriminazioaren kultura zabaltzeko kolektibo hauek jasaten dituzten eraso eta aurreirizien aurrean. Horregatik, Tolosako udaleko udaltaldeek osoko bilkura honetan erabakitzen dute ondorengo jarduketak garatzea udal esparruan. Bere jarrerarik irmoena erakustea, beren sexualitateagatik edo genero identitateagatik normaltzat jotzen den horretatik ateratzen diren haien aurkako aurreiritzi eta erasoen aurrean. Eta aldarrikatzea jende guztiak eskubidea duela askatasun sexual eta afektiborako bere identitatea definitzeko eta bere harremanak aukeratzeko. Homofobia, lesbofobia eta transfobiaren aurkako informazio eta sensibilizazio kanpainak sustatzea, herritarren kontzientzia solidario berri bat sortzeko eta hala jarrerak aldatu eta kolektibo hauen aurkako aurreiritzi eta mesfidantzak desagertu daitezen. Eskidetza proiektuaren bidez, Tolosako ikastetxeak hornitzea behar dituzten baliabideez, diskriminazio hau jasaten egon daitezkeen ikaslei adin guztierretik laguntzeko eta babesteko. Era berean, irakaslei laguntzea eta hezkuntza baliabideak eta materialak ematea behar bezala heltzeko aniztasun, afektibo, sexual eta genero identitarekiko errespetuari. Ikusarazi eta zabaldu espazio fisiko eta simboliko guztietan, erakundeen arteko jarduerarako eta koordinaziorako udal protokoloaren mailaren bitartez, kolektibo honen aurka egiten diren indarkeria matxista mota guztiak. Era berean, jarduketa protokolo bat landu, sexu bereko bikotekideen arteko indarkeriarik sortzen diren arazoak ikusarazteko, arazo horiei heltzeko eta arreta hobetzeko. Mila esker. Bai, LGTBIQ kolektiboek jasaten duten diskriminazioaren aurka borkatu behar dugu. Homofobia, lesbofobia eta transfobiaren aurkako joerak hartuz. Herritaren kontzientziazioa lortuz. Denok berdinak garelako. Denok pertsonak garelako. Bai, arratsaldeon. Guk ere bat egingo dugu adierazpen honekin eta guk ere gure proposamena bagendu, gaizki ulertze batengatik ez da sartu, baina ñabardura batzuk dira berez jasotzen dituenak eta aipamena egingo diet irakurri da adierazpena eta gaur egun ere heterosexuala ez izateagatika diskriminatuta dauden pertsonak daude, ez bakarrik diskriminatuak, baita ere erasotuak. Eta olakoetan, zoritxarrez, egun bat jarri behar zaie, gogoan izateko olako egoerak bukatu egin behar dutela.
Tolosako Udalak horrekin bat egingo du, eta baita ere mozioan agertzen den bezala, ontzat hartzen dira, hainbat legebiltzarretan sartuko diren ekimenak, legezko proposamenak, eta Nafarroan ere orain sartuko dira, eta formalki gauzak egiten ari dira, hemen ezkontzak ere, zibilak bintzat, posible dira, orduan formalki gauza askotan bezala pausak ematen dira, baina gero kalea beste gauza da, eta eguneroko errealitatea desberdina da. Eta ez gera hasiko zenbat eraso egon izan du diren, Erkidegoan, Nafarroan, Euskadi, EAE, estatuan berdin da. Kontua da, dagoen bat baldin badago gaizki dagoela, eta orduan ja berdintasunaren kontzeptua eta pertsonaren balioaren kontzeptua hankaz gora jartzen da. Nik momentu honetan baita ere gogoratu nahi dut, hementxe hau onartzen ari garen bitartean, orain dela ez asko autobus bat bueltaka ibili dela, hortikan, munduan zehar, eta, bueno, ez dakit, nire uste apalean, ez da beharrezko erantzuna, edo batzutan ezin dezu pentsatu ere egin, edo ez daizu buruan kabitzen nola atera daitezken horrelako mugimenduak, ez? Berez, superatuta beharko luketen gauzak diralako, ez? Orduan, lotxa gutxi eta respetu gutxi adierazteaz gain, badirudi atzerakagoa zela, hainbat arlotan, edo beintzator badagoela redukto bat, nun politikoki oso zuzenak izan daitezken diskurtsoaz gain ez dituzten onartzen, berez, beste batzuntat oso logikoak izan daitezkeen sentimentuak eta adibidez da pertsonak bere orientazioaz aparte, edo koloreaz aparte, edo dena delakoaz aparte, berdinak dirala, ez da? Hori alde batetik. Eta gero beste alde batetik, eta bizka bat ere gure mozioan, gure proposamenean adierazi nahi izan, hemen ere aipatu behar da, horregatikan diskriminatuak izateaz gain, beste diskriminazio bikoitzak ere pairatzen dituzten pertsonak ere badaudenak, ez? Aipatzen da, adin handikoak, migratu dutenak, eta guk sartu nahi gendun baitara, egoera ekonomikoaren baitan ere, okerren daudenek ere, diskriminazio bikoitza ere pairatzen dutela. Orduan, gauza askotan bezala, homosexuala, transexuala izateaz, ja berez izan dizakeen konotazio negatibo edo diskriminazio aukeraz gain, gaina pobre izateak ere, diskriminazio bikoitza ere suposatu dezake pertsona askotan. Beraz, bat egiten dugu, salaketa egin behar da, horrelako erasoren bat dagoen bitartean, eta baita ere, eta guk sartu gendun, ez da jaso, baina eginda, Tolosan mintzat eginda, espazio publikoetan ere adierazpen bat egitea, eta horre marraztu dira eskailera batzuk, eta beraz, iruditzen zaigu jarrera bat badagoela, horrela jarraitu behar dela, baina, ez dela jetxi behar alerta, zati, mugimendu asko egoten dira, eta horiek lehen bailen gelditu beharko lirateke. Besterik gabe, eskerrik asko. Da gauzak pixka bat argitzeko, adierazpen bat egin behar dugun askotan, nonintza ez dakit, baino arazoak ditugu zuekin, Ekainaren 13an gauzak argitzeko, adierazpen proposamena igorri genitu zuen, astebeteko epea utziaz ekarpenak egiteko. Ez zenuten ekarpenik egin. Ekainaren 20an, batzordea baino egun bat lehenago gogorarazi genuen adierazpen proposamenari ez zitzaiola inolako ekarpenik egin. Eta egin ezean, adierazpenak aurrera joko zuela, adierazpena bera ere atxikita zegoelarik mezuan. Ez zenuten ekarpenik egin. Batzordean berriz esan genuen, eta bertan ere ez zenuten ezer esan. Pasaden larun batean, ekainak 24, San Juan egunean, idatzi zenion teknikariari emaia. Esanaz, zure ekarpenak ez zirela txertatuak izan. Niri ere hor gibon elkarrekin ez zenidan ezer esan. Astelenean, teknikariak ikusi zuen emaia eta jakinarazi bezain pronto telefonoz deitu nizun. Azaldu nizun ez genuela zugandik ezer jaso. Berriz deitzekotan gehatu zinen eta ez dut deirik jaso. Gaur goizean jaso dugu zure 2 lerroko ekarpena. Ekonomiai buruz ere ez zeon ezer. Eta erakutsiko izut berdez jarrita daukazu, da 2 lerro eta da pintaketa, igual eskaierako izan behar da, beste gudan, eta kasualitateaz izan zen azken batzordean kide batek proposatua.
Eta gainea hori jakit proposamen hori, hein handi batean aurrera eraman degula aurtengoan Antonio Lekuona kaleko eskailerak pintatuz. Hala eta guztiz ere, oso ondo, hurrengorako ekarpenak egitea animatze, nahi dute. Mila esker. Eta luz nago maite, eske zurekin komunikazio arazo bat ikusten da dagoela, zatikan ez nizun deitu, zatik idatzi nizun esanez lasai joteko, etzala, nabardura kontu bat zala, orduan egin dezun hau onartzen baldin badidazu da, ezerezetik arazo bat ateratzea. Zatikan, ez da, adierazi dut, natural, gaizki ulertze bat egon dela, eta nik horri ez nion, alderantziz, esan dut, iruditze zaitela oso ondo dagoela, orduan, mesedez, daudenean arazoak egon goie, baina ez daudenean edo gu behintzat ez ditugunean ikusten, ez da gure intentzioa arazo bat egitea ez dagoenetik. De hecho, esan dut, baietz, ados gaudela. Eta beste gauzak izatea gure artekok, baina itzen ere zimaldin badegu egin, ezer ez da, nire testu guztiak, erantzun guztiak izan dira, lasai begiratuko dut, ez da ezer gertatzen, beraz, arren, arazorik ez dagoen lekuetan, ez ditzagun sortu. Ez dakit nola adierazi dezakedan, baina testu guztiak dira, lasai ez dago, agian gaizki ikusi dut, ez dago inungo arazorik sortu nahi ez baldin bada behintzat, alde honetatik, besterik gabe. Nik Bai, hemen utziko dugu eta gauzak hitz egiten argitzen dira eta argituko ditugu. Nik bakarrik adierazpenen inguruan hori delako puntua eta hori delako importantea, adierazpenean jarduketa konkretu batzuak garatzeko erabakia hartzen da, informazioari dagokionez, kontzientziazioari dagokionez, azken finean bizikidetzari dagokionez eta importanteak dira. Bizitzako arlo guztietan errespetatu behar delako bakoitzaren eskubidea bere izatea eta izaera aldarrikatzeko, ez? Baita ere maitasunean, ez? Baita persona bakoitzak bere gorputzaren nortasuna askatasunez bizikitzeko aldarrikapenean. Badago tolosar bat Madrilen bizi dana eta tarteka mezuak bidaltzen dizkitan ikusten dituen gauzekin, eta oso interesgarria iruditu zitzaian bialdizialako Madrilen egin duten kanpaina egun konkretu honekin, ez? Eta leloa iruditu zaitelako bialdizialean oso egokia eta oso deigarria dela, Tolosara ekarri nahi dut. Eta orduan, adierazten nahi dut, Tolosako persona orori eta Tolosatik kanpo datorren eri baita ere, maite duzuna, maite duzula ere, Tolosak maite zaitu. Eta nik uste horrekin dana esan dagoela. Bozketara pasako genik. Ados daudenak, onartutzat gelditzen da. 11. puntua, Tolosako batzokian egindako pintaketen harira Tolosako EAJ, EH Bildu eta PSE alderdien adierazpena. Honela dio adierazpenak. Tolosako batzokian egindako pintaketen harira Tolosako EAJ, EH Bildu eta PSE alderdiek honakoa adierazi nahi dugu. Bat, ekintza hauen aurrean gure desadostasuna eta arbuioa adierazi nahi dugu, horrelako jarrera eta ekintza gure herriaren eraikuntzan oztopo direlako. Bi, mehatxu, pintaketa eta mota honetako jarrerak baztertzen ditugu, gure jardun eta estrategiatik kanpo kokatzen diren ekintzak dira eta lekuz kanpo geratzen dira. Hiru, kasu honetan bezala, Tolosan bizikidetza eta normalizazio politikoaren alde lanean jarraituko dugu, herritarrek sufritu dituzten eta sufritzen ari diren eskubide urraketak erabat desagertu arte. Lau, denon parte hartza eta elkarrekin pausoak ematea beharrezkoa da eta bide horretan elkarrekin etorkizun baketsu baten alde lanean jarraitzeko konpromisoa hartzen dugu. Bai, ekintza eta jarrera hauek lekuz kanpo daude gure gizartean. Guk lehen esan dudan bezala, bizikidetza eta normalizazio politikoaren alde lanean jarrituko dugu, eta hori da eman behar den erantzun hoberena. Horregatik, ekintza hauen aurrean alderdi sozialistatik desadostasun osoa eta arbuioa adierazten dugu. Euskal Herria Bilduren ustez, pintaketa hauek bere garaien gertatu ziren esan genuen bezala lekuz kanpo daude. Zaukate
batzokien egin izanak ez diogu bide ikusten eta esan bezala lekuz kanpo daude, baina hala ere mahai gainean jarri nahiko nuke presoen egoera zein den. Hau da, ez dugu ikusten pintaketak egin behar zianik, ez dugu bat ere ondo iruditzen, baina askotan konturatzen gara edo gai hona egartzen dugu, testua adostu dugu, baina batzutan daukat sensazioa behatzari begiratzen diogula. Berriro diot, pintaketa hauek ez ziren egin behar, baina behatzari begiratzen diogu askotan ilargiari ikusi gabe, ezta. Eta momentu honetan egoerak ilargiari begira jartzea ere eskatzen diogu. Zeintzutan giza eskubideen urraketak, ez? Lehenago hemen zenbait gurasoen seme-alaben egoera hitz egin dugu, eta orain momentu honetan hitz egiten ari gara batzukien egin zituzten egin behar ziren pintaketa batzuen ingurun, ez? Eta horren atzean preso kolektibo handi baten egoera dago eta giza eskubideen urraketak daude. Dispersioa bere horretan giza eskubide ororen urraketa bat da. Bai familiei dagokionez, asteburu Algezirasea, Parisera, Nantesea, joan behar izaten dutelako. Koste ekonomikoa, sufrimendu zentzu guztitakoa, inkomunikazioa, eta nola ez presoei, ukatzen zaizkilako bereiek gertu izan ditzaketen eskubideetan, ez? Presoen eskubideak daude espetxe barruetan, hau da, aislamentuan egoten dira, ikastea ukatzen zaie, moduluetan banatuak egoten dira, eta bar. 3 laurdenak betea dituzten horiek eta eske egon beharko luketen horiek preso jarraitzen dute. Gaixo dauden presoak, kalean egon beharko luketenak, preso jarraitzen dute eta dispersatuta jarraitzen dute. Manuren egoera karneko nuke gogora, Manu Tolosarra dalako eta benduan bere aldeko mozio bat hemen ere hau batez onartu izan zalako, ezta? Edozein momentutan barne odolu isuriua izan dezake eta hil dezake, hil daiteke. Eta egoera hori inorrek ez du nahi, argi daukagu. Baina urraketa hauek ematen dira eta zenbaitzuk guk egoki eta ongi guzti dezagun arren horrelako erantzunak ematen dituzte, ez? Egin behar dituzten pintaketa batzuk egiten. Orduan, iruditzen zaigu ere, giza eskubideen urraketa eta 3. eta 4. puntuan jartzen duten bezala herritarrek sufritu dituzten eta sufritzen ari diren eskubideen urraketak erabat desagertu arte, lanean jarraituko dugula. Lehenago gazteekin egin dugun bezala, hemen ere orain, hau batez onartzea positiboa dela iruditzen zaigu, ze egun ere, giza eskubideak sufritzen ari dira tolosarrak diren zenbait herritar. Orduan, guztion ardurako sufrimendu guztioekin amaitzea, dana dalakoa sufrimendua giza eskubide ororekin amaitzea, arrantzadik egiten ari den lan hortan, memoria inklusiboaren lanean, eta hortan etorkizuneko belaunliak ezitzen, gunula ez, mozioaren aldeateko gara, baina iruditzen zaigu urraketa guzti horiek, edo urraketa guzti aurre egin behar direla, eta gure neurrian, eta gure posibilearen neurrian behintzat aurre egiteko eta irtenbide emateko bitartekoa jartzi. Gabon denoi, azken aldi honetan Euskal Herrian zehar batzokien aurkako erasoa sufritzen nahi da. Honen aurrean gure desadostasuna eta arbuioa adierazi nahi dugu. Mehatxu horiek bizikidetza eta norbanakoei zor zaien errespetua apurtzen dute. Alderdi guztiek horrekin bat egiten dugu gaurko adierazpenak dioena den bidetik. Gizarteak ez du atzera bueltarik onartzen eta ez du onartzen biolentzia eta mehatxuaren erabilera. Ez du onartzen dendari komunikabide edo alderdiei erasotzea. Bizikidetzaren oinarria dira errespetua eta aniztasuna onartzea. Eta bide hori sustatzea dagokigu herritarrok ordezkatzen duten alderdi guztiei. Horretan borrokatuko dugu. Euskal nazio izanik, geureak diren eskubide sozial, politiko eta zibien aldeko defentsa 120 urte baino gehiago daramatza Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta bere horretan jarraituko dugu bakarrik edo beste batzuekin, mehatxuekin zain gabe. Garai berriak direla diogu eta iruditzen zaigu gaurko argazki hau, hain zuzen gaur udaletxean herriaren ordezkaritza politikoaren gehiagoarekin 3 alderdien arteko adostasuna dela horren adibide. Mozio honen onarpena da garai berriaren irudia,
Eta hauxe da jarraituko dugun bidea. Mila esker. Bai, Ibai, ñabardura bat besterik gabe, presoen eskubideak aldarrikatzeko modu asko egon ditezke, guk ez ditugu ikusten ez da giza eskubideen urraketak, baina horrek ez da ez du justifikatzen gertatutakoa. Eskubide urraketa bat nolabait salatzeko beste eskubide urraketa bat izatea, ze pintadak jasotzen dituztenak erasotuak sentitzen dira. Ez bakarrik alderdi politikoak Begoñak adierazten zuen bezala. Herri hontan, eta ez orain gutxi, bai komunikabideak, banketxeak, paretak, eta nolabait seinalatua sentitzen denak, erasotua sentitzen delako, importantea da, lehen baita ere onartu dugun testu horretan egin duen bezala, horiek ez daudela ondo esatea, hori ez dela bidea. Eta egoerak giza eskubideen urraketak denuntziatzeko eta salatzeko badaudela bideak, eta hori ez dela bide egokiena. Hori bakarrik ñabardura bezala. Ez dakit gaitzkura hartu ziten, ez ez justifikatzen nik horrela da. Eta gainean, azpimarratu nahiko nuke, baten batek hori iruditu nahi izan baldin badu. Inondik inora. Baina aldi berean esaten dut, gaizki irudituta ere, badaudela herri hontan kausa politiko eta gatazka politiko baten ondorio sortutako ondorio latzak aurre egin behar dizkiegunak. Gaizki irudituta pintadak, noski baietz, baina presoen egoera mahai gainean jarri behar da. Pintadoiek presoen egoeran inguruan hitz egiten zuten. Presoen gaiari utzi behar zaio, baina ez adian astu, Hemen baten nahastu nahi izan duzun. Ez adia nahastu, argi eta garbi, Euskal Herria Bilduk ez ditu, eta lekuz kanpo ikusten ditu pintadoiek. Baina ez dizagun bizkarreman ere, herri honek, Euskal Hagoaindikan kudeatu beharreko arazoak. Eta horietako nagusia, preso eta errefuxiatuen gaia da. Asko eta askori ikutzen dielako. Eta Tolosaren kasuan, Manuren gaia adibidez, preso gaixo izan da, eta dagoen egoeran egonda, eutsi barko genioke, abenduan eutsi genion mai honin bueltan, eta iruditzen zait, eusten jarraitu bartzaiola, egoera larria delako. Baina, berriro diot, inondik inora, ez adia pintxa, justifikatzen egin izenik ezer, mesedez. Bozketara pasatzen gea, ados daudenak, onartutzat gelitzen da, galderreguak, Ainoak. Da, 7. puntuan, ordenantza, kogorkin ordenantzan, aldaketa bat egon zen batzordean, baina orain arte nik ez izan dut berririk orduan. Momentu nik egindako txostenean arabera proposatutako kanona zen 80 eurokoa. Orduan, gustatuko litzaidake ustea baldintzatuta gaur egindako onarpena aldeko txosten ekonomikoa egin arte. Konforme, modu guztietara jakin dezazun, 80 euroko proposamena izan zen batzordera eraman genduna, baina han adostu gendun 50-koa izatea. Baina, ados, inorrek ez palima duko eragozpenik. Bai. Bai, baina onartzeko aldeko txosten ekonomikoa egon behar da espedientean eta momentuz ez dago. Galderreguak, norbaitek galderreguak? Bai, etxaldeon, San Juan jaiak oain dela 2 egun bukatu indira. Gure ustez oso jai politiak izan dira, oso ondo junda dana, izugarria izan da jendearen parte hartzea, zenbatek udal langilek ere egin dute lana, zenbat anonimok ere egin dute lana, eta ontako emetikan Tolosar guztiai zoriondu eta benetan 1000 esker ematen. Bale, gabon denoi. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.